Maria, bai apalaren emakumea, bai, barea, itxaropentsua, bular garbi-garbitik darion baietza, grazia sortu zen lur birjina, giza atea jainkoari berari irekia, bere arimaren isiltasun sakonean, hitza sortu zuen, lehenik fedean, gero bere sabelean, eta ez zuen misterioa berarentzat gorde, eman egin zen, maitasunaren zerbitzu hotzana. Bere baietzak sortzailea bera erditu zuen, eta bere ama besoa ulek unibertsoa sostengatzen duenari eutsi zioten. Eta gaur, jainkoak sakonean deika jarraitzen du. Otoi xumearen xuxurlan, liturgiaren edertasun misteriotsuan, ogizatituan eta hitzirekian, zeruraino iristen den behardunaren aldarrian, esnadagoen Elizabateko isiltasunean. Jauna, profeta bihotza duten gazteak sortu itzazu, eta haren izena ahoskatzen duen zure haize leunaren xuxurla entzunarazi. Familiak, hartzaileak eta pertsona sagaratuak bildu itzazu, zure herri leial eta erromes osoa. Erantzutea ez bai da zauritutako mundutik ihes egitea. Kristoren bihotzetik bere osotasunean besarkatzea baizik. Mariak seme-alaben konfiantzan gidatzen gaitu. Erabat ulertu aurretik sinetsi zuen. Erakusten digu, bai esatea, ez dela dena aldez aurretik argi edukitzea. Dena ikusten duen hartaz, fidatzea baizik. Eta urratsez urrats, beren argiaz gidatzen uztea. Gipuzkoako gure lurralde honetan, grazia arantza artean loratzen denekoa, otoitz egiten dugu gazte bakoitzak beldurrik gabe eta itxaropenez beterik galde dezan. Jauna, zer nahi duzu nigandik? Eta denok, Mariaren oihartzun zintzo gisa erantzun dezagun. Gerta bekit, zuk diozun bezala.